Beraz, apur bat, Gipuzkoa 2.0 ze printzipioen arabera egituratu dugu. Ba, praktikamente aurreko diskurso guztian dago oinarrituta, baina helburu nagusitzat daukagu euskal kultur ekosistemaren edukiekiko publikoaren arreta eskuratu eta mantentzea. Itzultzaientzako dela. Eta hiru irizpide nagusi dauzkagu, bata irisgarritasuna. Lehen norbaitek esate zidan, irisgarritasuna, accesibilidad hori, nahazten omen zen, triple A, esaten da, web proiektu bat egiten denean, irisgarriagoa izango da, ba, itxuei, edo gorrei, edo bar, iristen baldin mazai. Baina nire orkestu bide esaten, edukien, lizentziak eta bar, nola kudeatzen diren, eta irisgarri diren, edo ez. Bueno, guk irisgarritasuna, accesibilidadea alde horretatik ikusten dugu. Hau da, lehen aipatu erakutsi dudan Jose Mari Iriondoren liburu hori irisgarri da, nik ja gaur interneten begiratu, Kaimeko katalogoan sartu eta dokumentu hori eskura daukadalako. Eskura daukat, gainera technology. Yes. Momentu amesedez, eh? Perfect. Titu beharko dugu, eh? Ez dia gara iriko, no? Baina mikro bat erosteko egiko dugu. Beraz esaten duena, irisgarritasuna. Bizka bajoago jartzen baduzu, mesedez. Irisgarritasunaren kontua, hau da, accesibilidadea ikuspegi horretatik. Nik dokumentu bat irakurri egin dezak. Eta gainera, beti esaten dute orain dabiltza, ez, deskarga ilegalak eta ez ilegalak eta ez gai etartan sartuta eta gero beste plataforma batzuk eta bar. Nik aukera baldin badaukat hori orain saretik irakurtzeko deskargatu beharrik ez daukat. Eta bestetik, eskuragarritasun teknikoa, baina aurrerago aipatuko dugu. Bestetik, arreta. Arreta da, irizpide oso nagusi bat, Gipuzkoa 2.0. Eta zer gaitik arreta? Ba, gaude ohituta gure proiektuak edo gure edukiak, gure ikuspegiaren arabera plazaratzea. Eta egia esan, benetan plazaratu behar ditugu edukiak bezeroaren edo jasotzaile horren ikuspegitik, horren interesaren arabera. Beraz, arretaren inguruan, bai diru laguntza ikuspegitik eta bar, ba, pauso konkretuak eman ditugu. Beraz, bigarren irizpide nagusia arretarena. Eta bestea, elkarlana. Esan duan bezala, ezinezkoa da, bakoitza bere kabuz, gure txikitasunetik mundua konkistatzera jutea. Alkarrekin egin beharreko lana da. Izan ere, esan duan moduan, herri oso txikia eduki askorekin. Kontzeptu bat aipatu nahi dudana, tokikotasunarena. Esan duan bezala, Euskal Herria, Europako herririk zaharrena da. Hori inork ez dudan jartzen. Eta gure hizkuntza ere, Europako zaharrena da. Baina, minuskuloa geha mundu honetan. 20.000 kilometro karratu eskaz eta euskagu, azaleran, 3.000.000 biztanle pasatxo, horietatik 863.000 dakite euskeraz, eta gaina 863.000 horietatik 750 daude Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban. Three provinces. Beraz, minuskuloa gea mundu globalizatu honetan, baina bestalde esan duan moduan, herririk zaharrena izanik paleolitikotik eta gaur dainoko eduki guzti horiek, izugarrizko eduki multzo batzuk, segurazki beste herri batzuen edo nazio batzuen historiarekin konparatuta izugarri erraldoiak diren volumenak guk dauzkagu horrelako herri txiki baten. Tokikotasun hori aipatzerakoan fenomeno konkretu bat aipatuko dizuet, da ba, tokiko telebisten fenomenoa. Agian ez Euskal Herri osoan oraindik eztia hain edatuta egongo, baina adibidez Gipuzkoan baiara konkretu batzutan benetako fenomenoa bihurtu dira tokiko telebistak. Da zer gaitik, ba, hiperlokalidadea edo tokikotasuna lantzen dutelako. Izan ere, zer da hori, bazkenean, ni nun nago, ba,
ingurukoa jakin nahi dut. Niri agian bai interesatzen zaizki nazioarte mailako notiziak, baina gehien interesatzen zaidana da ni bizi naizen tokitik bi kale berago zer gertatu den. Edo joan den asteko uholdeek ez dakiz eta hier ondatu dutela, hori da benetan interesatzen zaidana, beraz, ni nun nago zer daukat nire inguruan. Eta beraz, hor dago, edo hor dago gaur egunean fenomeno oso kurioso honen exitoa, ezta. Beraz, gure txikitasun honetan eta mundu erraldoi honetan gure eskala mehatxua da edo abantaila da. Ba, garbi esan da, abantaila da. Izan ere, gure eskala txikiak aukera ematen digu gure eduki guztiak, nahiz eta volumen oso handi eduki, egoki kokatzeko eta eduki egoki manipulatzeko baldin eta pauso onak ematen baditugu. Baina ezinbestekoa da agregazioa. Oda, edukiak elkarrekin lotu, baliabideak elkar lotu eta ez batu, hori oso importantea da. Gure gaitasuna esponentzialki areagotu eta lotura bakar bat balitz moduan bezala funtzionatu. Eta honetarako teknologiak aukerak eskaintzen dizkigu. Agregazio hori eman ahal izateko. Adibidez, bai repositorioa edo biltegia bezalakoak behar izango ditugu. Eta Euskal Herrian badauzkagu horrelako ekimenak. Hasi dira instituzio batzuk pausoak ematen. Adibidez, Eusko Ikaskuntzaren Euskomeda Fundazioak badauka bere OAI repositorioa, edukiak, bere katalogoak beste batzuekin elkar ulertzeko. Sancho Elzaoio Fundazioak ere badauka berea propioa. Baina lehendabizi oinarrizko erabaki batzuk hartu behar dira. Guk hartu ditugu. Eta oinarritu geha UNESCO-ren deklarazio honetan. Edozein pertsonak daukala kulturarekiko sarbide unibertsala bermatuta. Edo bermatu egin behar degula. Guk hori arrajataola hartu dugu. Eta hain arrajataola hartu dugu, ba gure edukiak guk kudeatzen ditugunak. Eskubidetik gure gain daudenak, Creative Commons lizentziapean sartu ditugula. Izan ere, diru publikoz egiten dena, publikoa da. Eta bestetik ere, egokitzapen teknikoak egin behar dira, disko gorak armariotatik atera, eta zerbidoretan funtzionamenduan jarri behar ditugu eduki horiek. Baina kanpora ateratzeko eta beste batzukin elkar ulertzeko, ba, esan dugu moduan, gure kasuan, helbide honekin, meta.gipuzkoa.net, oraindik garatzen gabiltzanarekin, ba, OAI repositori hori martxan jarri dugu. Momentu honetan, garapeneko bigarren fasean daukagu, liburutegi digitaleko datuak eta irudiak bolkatuta daude, eta aurrerantzean jarrituko dugu gainontzeko eduki guztiekin. Baina zertarako hau, ba, adibidez, Europar Batasuneko Europeana moduko liburutegi digitalarekin elkar ulertzeko, eta lehen aipatu dudan Jose Mari Iriondoren liburua, hemendik konsultatua izateko hemen egon gabe, horretarako. Garrantzitsuena datuei eta datuen datuei ahalik eta etekin gehien ateratzea da.